Italiako eskuin muturrak lehen aldiz irabazi ditu parlamenturako hauteskundeak eta hortaz herrialdeak Bigarren Mundu Gerraz geroztik izan duen gobernurik eskuindarrena izango du. Besteak beste, FDL, Italiako anaiak alderdi ultraeskuindarrak Matteo Salviniren legak eta Silvio Berlusconiren Forza Italiak osatu duten aliantzak botoen 44% inguru bildu ditu diputatuen ganberan eta senatuan behin-behineko emaitzen arabera eta printzipioz gehiengo osoa izango du bi ganberetan. Hori bai, ez dira aurkien bierenera iritsi aldaketa konstituzionalak egiteko gutxiengo kopurura. Oposizioa berriz nahiko ahulduta atera da atzoko parlamenturako hauteskundeetatik. Zentro-ezkerreko koalizioak ez du esperotako baina gutxik aurreikusitako garaipenik lortu eta aliantza horrek botoen 26,3 bildu ditu. FDLek bakarrik, baino pixka bat gutxiago. Enrico Letta gobernuburu ohiaren alderdi demokratikoak ez zuen bozetarako akordiorik egin Giuseppe Conte lehen ministro izandakoaren izar mugimenduarekin eta horrek nabarmen egin die kalte arrakastarako aukerei batez ere kontuan harturik izar mugimenduak kanpaina ona egin duela. Gauza bera gertatu da zenbait indar politiko txikik tartean, Matteo Renziren Italia bizirik alderdiak osatu zuten hirugarren poloarekin zeina babesen 7,8 iritsi den. Kanpainan erakutsi ez duen tonu lasai eta instituzionala erabilita, Giorgia Meloni, Italiako anaiak alderdi ultraeskuindarraren buruzagiak, mezu argi bat bidali die bai haren herrialdeari, baita Europako Batasunari ere. Eskuin muturraren garaia dela esan du FDL buru duen gobernu batena. Meloniren emaitzak eta Italiako agintera iristea sekulako garaipena da eskuin muturrarentzat eta horren erakusle da FDLren aliatuek erakutsi duten poza. Hala ere Salvinik eta Berlusconik zeresan handia izango dute datorren legealdian, ez baitaude ados Melonirekin hainbat auzien inguruan. Errusiari ezarritako zigorrak zergak txikitzea eta pentsioen erreforma izango dira eztabaida iturrietako batzuk eta horrek agerian utzi du beste behin ere koalizio gobernua osatzea baino zailagoa izango dela agintearen irautea. Eta Errusia aipatuta nazioarteko kontuekin jarraiki Errusiak Ukrainaren kontrako gerra hasi zuenetik 7 hilabetera beste fase batean sartu da gatazka. Moskuk okupatuak dituen lurrak anexionatzeko urratsa egin du Ukraina, ekialdeko 4 eskualdetan babestu dituen erreferendumekin. Bozketa horietan herritarrei galdetu diete beren eskualdea Errusiako Federazioaren parte bihurtzea nahi duten ala ez. Emaitza baiezkoa bada eta Errusiak eskualde horien anexioa gauzatzen badu, gatazkak jauzi kualitatibo bat egingo du, zeren Kremlinek bere legediaren arabera arma nuklearrak erabili ahalko baititu eremu hori defendatzeko. Vladimir Putin Errusiako presidenteak asteazkenean ohartarazi zuen baliabide guztiak erabiliko dituela herrialdea babesteko eta haren lurralde osotasuna mehatxupean baldin bada. Laster helduko diegu bueltan nazioartetik iritsitako berriei artean, baina bada gurean lerrobururik hezkuntza legea izaten ari da kurtso politiko berrian ardatzetako bat, publikotasuna bultzatzeko asmoarekin. Besteak beste Eusko Jaurlaritzak unibertsitate publikora bideratzen duen finantzazioa Europa, Espainia eta Frantziako batazbesteko baino txikiagoa dela kaleratu du ELA sindikatuak. Gurean Eva Ferreira Euskal Herriko Unibertsitateko errektoreak iritzi dio eztabaidari. Nik ez dakit oso ondo nola neurtzen duten sindikatutik, baina egia esan behar dut nola den gure finantzak eta Eusko Jaurlaritzatik, ez da? Eta Eusko Jaurlaritzatik etortzen da gutxi gora bera gure 180 aurrekontua, eta gehienak 3 iturritik, ez da? Bat da oinarrizko finantzaketa, beste bat da programa kontratuak, eta hirugarrena da azpiegitura plana. Hezkuntza ituna zaritzeko hain zuzen Peio Txandian Euskal Herria Bilduko programa arduraduna edabideen aurrean agertu da gaur eguerdian adierazi duenez EAEko hezkuntza legea kate guztiak ireki beharko ditu Euskal hezkuntza sistema propio baterantz. Gehitu du gainera ez dela edozein lege datozen 30 urteetarako balio behar duela eta beraz bokazio eratzailea eta zentzu estrategikoa izan behar dituela. Berretsi
Nahi dugu, gure ustez, lege honek bokazio eratzailea izan behar duela. Beraz, euskal hezkuntza sistema propio baten eraikuntzarako tresna izan behar duela, eta zentzu estrategikoa daukala. Izan ere, esan dugun bezala, lege hau datozen 30 urtei begira pentsatu behar den lege bada, datozen 30 urteetarako balio behar duen lege bada. Bestaldetik, Agurne Gaubeka hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendariaren arabera, ezin da ezer onik espero epaitegietatik. Pasaden astean, Espainiako Auzitegi Gorenak jakinarazi zuen ez duela tramiterako onartu iaz Irungo udalak aurkeztutako kasazio helegitea. Komisiones Obrerasek aurkeztutako salaketa bati bide emanez, iazko maiatzean EAEko Auzitegi Nagusiak ebatzi zuen Irungo 12 udaltzain postutarako euskaraz jakitea eskatzea diskriminatzailea zela euskara ez zekiten hautagaientzat. Irungo udalak errekurtsoa jarri eta ostiralean heldu zen Espainiako Auzitegi Goreneko administrazioarekiko auzietako lehen aretoaren erabakia ez du tramiterako onartu ere egin. Argudiatuta aurkeztutako idatziak ez duela kasazio helegite bati eskatu beharreko irizpide nahikorik. Harrigarriki denboran bat egin du antzeko beste epai batekin, izan ere egun batzuk lehenago Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi zuen udaltzainen lan poltsan euskarazko B2 maila eskatzea diskriminatzailea izan daitekeela. Kasu horretan, UGTek jarri zuen salaketa epaiaren aurrean eta Eusko Jaurlaritzak helegitea aurkezteko asmoa iragarri zuen. Agurne Gaubeka hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendariarekin egin dugu konexioa gaur auziari heltzeko. Guretzat benetan onartezina eta larria da. Azkenean hizkuntza politika ez delako epaitegietatik egin behar eta hizkuntza politikaren interpretazio maltzur bat eraikitzen ari delako eta kezkaz bizi dugu ez aurrerantzean zer ekarriko duen guzti honek. Eta 4 egun barru ekotopaketak hasiko dira Portugaleten, krisi ekosozialaren inguruan hausnartzeko bilduko dira eta ildo horretan Euskal Herrian egin beharreko aldaketak izango dituzte hizpide besteak beste ekozidioaz hitz egingo dute. Entzun dezagun Juan Gorostidi ekotopaketako lagunak muturrean dugun arazoaz esan duena. Ez da arazo puntual bat. Gaude arazo nolabait esateko zibilizatorio baten aurrean. Mende honek izango badu ezaugarririk izango da guk edo ez guk ekozidioa deitzen dugun arazo horri aurre egin beharra. Kultura arlora salto Joanes Ilarregik bildu du puntu gehien arrasateko saioan. Saion da 78 justu. Atzetik sailkatu dira Saio Alkaiza, Iñaki Apalategi, Xabat Ilarregi, Miren Amuriza eta Gorka Pagonagarraga. Sarrerak ostegunetik bukatuta bete-bete egin da arrasateko Amai Antzokia bertsolari txapelketa nagusiaren 2. saioan. 700 lagun izan dira bertan eta Anderra Aranburu gai jartzailearen atzetik sartu dira bertsolariak zozketak erabakitako ordenan. Hasiera mugitua izan du saioak berez, Xavier Silveira zen kantatzekoa, baina azken orduan ezin izan du agertu arrazoi pertsonalak tarteko. Hartara ordezkoen zerrendan urrengoari egokitu zaio holtzara igotzea, Xabat Ilarregi Leitzarrari, eta hala bi anaiak topatu dira holtza gainean. Joanes Ilarregi izan da lehena puntutan. Hasi eta buka eutsi egin dio saioari eta ganbarakoan erremate dotorea eman dio. Bigarrena izan da Saio Alkaiza, egungo Nafarroako txapelduna. Ordean larunbatean Alaia Martinek irabazi du lehenengo final laurdena. Nerea Lustondo sailkatu da 2. Getxon jokatutako saioan. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan Nerea Arrutik eta Andoni Iruretagoienak irabazi dute Euskal pentatloia. Iruretagoiena 2. urtez nagusitu da eta iazko irabazle Karmele Gisasola 2. geratu da. Larun bat iluntzean jokatu zen proba, Azpeitiko zezen plazan Arrutik 21 eta 9 denbora egin zuen. Urduri hasi baldin bazen ere, harriarekin aizkora lanean nagusitu zen eta hortik aurrera zuzen joan zen garaipenera. 2 aste barru jokatuko du Gipuzkoako aizkora txapelketa eta orain horri begira dagoela adierazi zuen. Gizonezkoetan Iruretagoiena nagusitu da iaz bezala. Lehenengo kilometroan bareak jo duela adierazi zuen, baina gero aurre egin diola egindako denborarekin pozik dagoela adierazi zuen, baina aurre ikusten zuela proban oso ondo arituko zirela kirolariak, aurten oso ondo prestatu zirelako.
Horrela, heldu diezaiogun eguneko argazkiari, koalizio eskuindarrak irabazi ditu Italiako parlamenturako bozak, botoen 154 inguru bilduta, behin-behineko emaitzen arabera abstentzioa inoizko handiena izan da, 126. Questa è sicuramente per tante persone una notte di orgoglio, è sicuramente una notte di riscatto, è sicuramente una notte, diciamo, di lacrime, di abbracci, di sogni, di ricordi. Quindi è importante capire che se saremo chiamati a governare questa nazione, lo faremo per tutti. Lo faremo per tutti gli italiani, lo faremo con l'obiettivo di unire questo popolo. Italiako emaitzak horrela, Asier Blas, Euskal Herriko Unibertsitateko politika irakasleak heldu dio gurean gaiari. Europa osoan eskuin muturra indar demokratikoen artean sartzen ari da eta horrela iritzi dio aipatutako joerari gurean Leire Regadas lankidearekin. Azkeneko gobernuan parte hartu dutela Lega Nortekoek eta horrek eragin duena da mugitzea eskuin muturreko botoa Lega Nordetik Fratelli d'Italiara. Bestela, ez da inbeste aldatzen, egia de maitza oso onak atera ditula eskuinak oroar, eta eskuin muturrak bereziki, Lega Nord eta Fratelli d'Italia batzen baldin baitugu dudari gabe sekulako emaitza dira, historikoak eskuin muturrarentzat, baina prozesu aspalditik dator, ez da berria, eta da azken batetan Italia urte asko da matzalako krisi sakon batetan. Bestaldetik, Euskal Kazetarien Elkartearen eta Kazetarien Euskal Elkargoaren ekimenez, Euskal Prentsako zuzendariek exigitu dute errespeta daitezela Pablo González kazetariaren giza eskubideak eta berme prozesalak. Adostasunerako eskua eskaini zien pasaden ostegunean Legebiltzarreko politika orokorreko eztabaidan Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak gainerako alderdiei aurrekaririk gabeko testuinguru ekonomiko, politiko eta sozialari aurre egiteko. Horren aurrean, herritunak zer diren argitzeko exigitu dio oposizioak lehendakariari badagurean, herritun horien eraketari heldu gura izan diogu eta horretarako konexio egin dugu Iñaki Iriondo Garako kazetariarekin. Proposatu behar du herritun bat. Hau da, zehaztifikatu zertaz hitz egingo den eta zertaz ez, eta gero begiratu beste alderdiek zer esaten duten horretaz. Orain arte, lehendakariak behintzat ez du hori egin. Eman zituen bai, 5 gai hori buruz hitz egiteko, lehenengoak izango da aurrekontuak, baina zehaztasunik gabe. Izan ere, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan herri akordioak egiteko prest daudela adierazi zuen Bart Andoni Ortuzar EAJko Euskadi Buru Batzarreko presidenteak forondan eginiko alderdi egunean. Gaineratu du ere EH Bilduk itunak egiteko prest dagoela, esan izanaren helburua ezker abertzalearen politika suntzitzailea eskutatzea dela. Gure borondatea adostea da.
Eta borondate hori berbera aurkitu nahi dugu Euskadiko gainerako indar politikoetan. Bildu barne, nola ez. Ia egia den, ea benetako borondatea azaltzen duten. Gure benetakoa da. Gurea benetakoa da. Gure eskaintza zintzoa da. Azken 12 hilabetetan Gasteizko gobernuak 457 presoei eman die 3. gradua, hietatik 25 preso politikoak dira. Hala adierazi du Beatriz Artolazabal, Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuak. Arabako espetxeak Euskadiko eredu penitentziarioa eraiki izeneko jardunaldian parte hartu duenak. Zentzu honetan, aurrerapen guztiak tratamendu batzordearen eta teknikarien txostenean oinarritzen direla azpimarratu du. Etakoak izan ala ez, espetxe kudeaketaren lehen urtearen balantzea eta bateratze lana egitea izan da astelehen honetan egindako jardunaldiaren xedea. Ez dute zentzurik salbuespenek, ez dago tratamendu kolektiborik. Presoek ez dute inolako onura edo kalterik jasoko euskal espetxeetan. Etakoa izan ala ez. Eta gradu aurrerapen guztiak, tratamendu batzordearen banakako txosten profesionaletan eta preso bakoitzarekin egunez egun lan egiten duten pertsona teknikoetan oinarrituta onartzen dira. Etakoa izan ala ez. Gaiz aldatuta berriz, goiz honetan neurri sorta bat eta epe zehatzak proposatu dituzte Euskalgintzaren Kontseiluak, ELAK eta LABek Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoa euskalduntzeko. Xede hori duen proposamena adostu dutela azaldu du Paul Bilbao Kontseiluko idazkari nagusiak. Aiara Durreta lankidea izan da bertan. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoaren euskalduntzea arautuko duen dekretuaren inguruko eztabaida abiatu berri da. Bada testuinguru horretan, LABek, ELAK eta Euskalgintzaren Kontseiluak administrazio zerbitzu horiek euskalduntzea helburu duten adostasunezko proposamenak aurkeztu dituzte. Eragileek adostutako bide horriak 9 neurri jasotzen ditu. Proposamena gainera adostua dela nabarmendu dute eragileek. Eta uste dugu proposamen honek baduela nahikoa oinarri sektore publikoan euskalduntzean urratz ausartak egiteko. Honek eskatu digu, 3 eragilei, gure proposamenetik urrunago joatea. Baina gai izan gara, hiruren artean ekarpen bat aurkezteko eta defendatzeko. Halako adostasunik ez da egongo dekretu honen gainean. Oinarrizko adostasuna lortzearekin batera, administrazioaren euskalduntzeari epe zehatza jarri diote, 15 urtekoa. 15 urtean, administrazioan, lanpostu guztietan euskarazko gutxieneko ezagutzeak bermatzea nahi dugu. Hori da bide bakarra, euskaldunon hizkuntza eskubideak berma daitezen. Euskaldunok zerbitzuak euskaraz jaso ditzagun. Eta gainera, eta sindikatuekin prentsaurreko hau egiteak hori berresten du, bermatu behar da langileek euskaraz lan egiteko duten eskubidea. Horrez gain 5 urtean herritarrekiko euskarazko harremana bermatzearen helburua ere jarri dute. Lanpoltsetan jartzeko irizpidean eta gutxieneko hizkuntza eskakizunen gaineko eztabaida epaitegira iritzi den honetan, posizio argia erakutsi du Kontseiluak, ELAK eta LABek. Eragileen ustez halaber ezinbestekoa da lanpostuen deialdi berri guztietan, bebi hizkuntza eskakizuna gutxien ezartzea eta lanpostuaren funtzioari edo betekizunari lotutako proba bat gutxienez euskaraz izatea. Ekonomia arloko berrietan murgilduta berriz, bankuen eta erakunde publikoen aurrean mobilizatu dira Euskal Herriko pentsiodunak astelehen honetan. Aiara Durretak emango dizkigu borroka egunaren nondik norakoak. Hego Euskal Herriko hiriburu eta hainbat herritan kalera ateratzeko deia egin du Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. Izan ere, sukurtsal eta kutxazain gehiago eta banko publikoak dira pentsiodunen aldarri nagustakoak. Bada mobilizatzearekin batera euren eskaerak jasotzen duen txosten bat aurkeztu diote banketzetako zuzendari eta erakundeko ordezkariei. Bertan bat afera azalarazten dituzte besteak beste bankuetako harrera okertu dela, orutegiak murriztu direla, sugurtzalak itzi eta langileak kaleatu dituztela.
Uhartarazi dute gainera horrek gertatuten bitartean banketxetako zuzendari eta akziodunen diru sarrerak eta soldatak handitu direla. Lan gatazkei helduta berriz Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 12. bilera izan dute sindikatuek eta patronalak eguerdian. Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 12. bilerara FEBEN patronalak ez duela proposamen berririk eraman adierazi dute elak eta labek. Modu oso arduragabe batean, gaur beste aukera bat galdu du benetan mai gainean edukiak jartzeko. Esan zer ez da gertatu ez dagoen nobedaderik, ez? Tamales eta hor ikusi dugu ondorioztatu dugu patronala bere posizioetan jarraitzen dau. Aurreko batzarrean aurkeztutako proposamena eraman du patronalak, KPIa bermatzen ez duenak eta lan baldintzetan hobekuntzarik ez duenak sindikatuen arabera. Atzerapasuak daudela, hau da orain arte berreskuratutako eskubideak nahi du okertzea, malgutasunean eta bajetan. Eta gero horretaz aparte soldata igoeretan mantentzen da bere azken proposamenean eta hor soldata igoerak oso eskasak dira eta gainera ez daukate inolako loturik KPIarekin eta ez da bermatzen langileen erosalmena hitzarmenaren indarraldian. Negoziazioa blokeatzen jarraitzen duela salatu dute elak eta labek eta horregatik langileak aktibatzeko garaia dela nabarmendu dute. Orain sindikatu hori, tokatzen zaigu, pausu berriak emotea eta greba eszenario batera joatea. Sektorea aktibatzeko beharra dago berriro eta horretan aukera guztiak daude zabalik urriaren 13an baino lehen. Urriaren 13an berriro bilduko dira sindikatuak eta patronala. Hala ere, sindikatuak oraindik batu ez diren arren, aditzera eman dute grebak heltzear daudela Bizkaiko metalean. Ikusi beharko dugu, urriak 13 aste batu geratzen dira. Nik uste aurretik artikulatu beharko genukeela erantzun bat eta kronograma bat berriro. Eta Nafarroan Volkswagen lantegiaren etorkizuna lehentasun politikoa bilakatu da azken asteotan, izan ere, hemendik 4 urtetara lanpostuak gal daitezkeen beldurra azalerazi da autoelektrikoaren fabrikazioak ekarriko dituen aldaketen ondorio. Enpresa batzordeak premiazko bilera eskatu du Nafar gobernuarekin eta bihar astearte eguerdian ospatuko dute, baina hori gertatu bitartean Txibite lehendakariak zein talde parlamentarioek pausoak eman dituzte dagoeneko lantegia eta langileen interesa defendatu nahian. Maria Txibite lehendakaria Nafarroako Volkswageneko presidente berriarekin bildu da lehen aldiz. Ospatutako bilera horretan foru gobernuak lantegiarekin eta langileekin duen konpromiso bera, Volkswagenek ere komunitatearekin izan dezala eskatu zion Nafarroako lehendakariak zuzendariari. Izan ere, lantegiaren ingurunea osasuntsua izan dadin, exekutiboak aurrera eramaten ari dituen inbertsio eta neurri ezberdinak ekarri zituen gogora Txibite lehendakariak. Esate baterako, Landaben poligonoan merkantziak garraiatzeko trenbide berria egiteko proiektua edo autoelektrikoen salmentarako bultzada. Norabide beretik ere Nafarroako parlamentuak Volkswagen lantokiari babesa emateko adierazpen instituzional bat onartu du astelen honetan. Joan den ostegunean ganberaren osoko bilkuran akordiorik lortu ez ostean. Hoy se ha aprobado esa declaración maldita, ¿verdad? Respecto a Volkswagen, nos la ha presentado Navarra Suma, nos ha presentado la misma declaración que nosotros le introdujimos en enmienda el jueves pasado. Bueno, pues parece que de alguna manera reculan y han dejado de ser el perro del hortelano en esta situación. PSN eta Podemos alduguko bozeramaileek Navarra Sumaren interes partidista agerian geratu dela azpimarratu dute. Hoy se ve muy a las claras ¿cuál es la realidad de Navarra Suma con respecto al tema de Volkswagen? Utilización política, embarrar el futuro de la planta. Respecto a Navarra Suma, yo creo que ha quedado en evidencia que sus angustias electorales pues han hecho que pasen a ser ellos la noticia, ¿verdad?, en vez de la propia situación de la Volkswagen. Navarra Sumak aldiz bere burua defendatzen saiatu da. Desde luego, lo que nosotros no vamos a tolerar es que se cree empleo en Martorell a costa del empleo de Landaben. Dena den onartutako adierazpenaren bitartez Nafarroako parlamentua Volkswageneko enpresa batzordearekin eta zuzendaritzarekin lan egiteko prestutasuna erakutsi du.
Gizartera salto Luis Iriondo Gernikako bombardak eta faxistatik bizirik atera zen azken lekukoetako bat hil eginda gaur Gernikan, 100 urte bete eta 3 astera udaleko iturriek gaur jakinarazi dutenez. Ongi etorri errefuxiatuak elkarteak deituta, Bruselara martxa abiatu dute hainbat euskal herritarrek eskubideak, ez heriotzak. Lelopean erakundeak eta aktivista taldeak antolatu eta errepidean jarri dira astelehen honetan. Sí, porque venir de... Bueno, ya somos 3. Y de Castilla y León. Mugetan hiltzen diren pertsonak denuntziatzeko eta pertsona migranteen eskubideak errebindikatzeko. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Ezpalak taldearen kontran kantuarekin agurtuko zaituztegu gustatuko zaizuelakoan, hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian, gero arte.